ondoren, Juana Bixenta Olabe izeneko olerkia entzungo dugu. Horengo honetan, bilintxek bertsolarien artean erabiltzen ziren doinuak alde batera utzita berri bat dakargu. Doinua ez ezik, puntuen neurriak ere oso dira ezoikoak bertsolarien artean. Olerkia narrazio moduan emana dago, eta etxearen jabearen eta maizterraren alabaren arteko elkarrizketa da. Benetako arribitxia da Juana Bizenta Olabe. Bertan ikusten da, ederki asko ikusi ere, bilintxek sentimenduak adierazteko zuen maixutasuna. Nagusi jauna, haus edalana, amak bidaltzen hau berorren gana. Ai, bidaliko bazintu maiz, zu ikusita kontsolatzen naiz. Sinetxi ezazu, oso zoraturik naukazu, horrein polita nola zarazu. Amak esan dit, etxeko errenta pagatzeko dirurik etzuen ia egingo dion mesede, hilabetean gehien azere, itxarotea, bada zierto dala ematea, pasabaino lehen hilabetea logratutzea erra zala ere, naiz hori eta beste zer nahi gauza ere. Seguru dela esan amari, zu baldin bazatoz mandatari, dudari gabe, nire borondatearen jabe, zu zara, juana bisenta olabe. Beraz bertatinoa etxera, poza bat amari ematera, orain adio nagusi jauna, presaka joan behar dut amagana etzoa zela, portatu zaitez, nik nahi bezela. Gaur etxera joan, etzaitezela. Hemen zuretzat dira parako, jakitxit gozoak afaritarako. Edaria berriz, jaungoikoa, hilak pizteko modukoa. Ardo ondua, ontzeko urteetan zaindua. Malagatik da agindua. Jauna, berorrek, baina alperrik, badaki armatzen lazo ederrik, lazoa izgabe gera dedin, nere etxean nahi ditut egin, afaldu talo. Nahiago ditut ango bitalo, ta ez hemen gomila erregalo. Bi otzoneko dama polita, asmoz muda zaitez, hause hartuta. Amasei duroko urre fina, senda nahi dezazun, nire mine. Ez jauna, ez, ez. Merezi bezain kopeta beltzez, esango diot ez, ez eta ez, ez gainera berriz Juana Bixenta, utziko dizuet etxeko errenta, kitxo zortidazuen guztia, kumplitzen banauzu kutizia. Lotsa gogorra, sofritzen dago gaur nere honra, penaz malkoak darizkit horra. Berriz egin zuri ofentsa, arren horlakorik ezpada pentsa. Zauzkat neskatxa fin batetzat, Eta gustu handiz emaztetzat hartuko zaitut. Biotzetik esaten dizut. Zukorri ongi baderitzozu. Hori egia ez baldin badio, nire gana etor liteke fio. Baina usatuaz kortesia amanereari lizentzia eskabe zaio. Hori gustura egingo zaio. Bihar goizean joan gona Banoa orain. Zatoz onuntza biderako arrezazu laguntza. Adiezazu morroi jose joakin, etxera farolaren argiakin aingeru honi, gaurzuk laguntzea da komeni, kezketan egonez nadin ni. Aingeruari lagundu eta horra jauna egin ostera buelta. Bidean, bai, beldur bera, baina alegatu da etxera. Kontentu zegoen, orain kezketan ez du zerregon ohera joan eta pasatu gauon. Eldu zenean urrengo goiza, nagusiak zuen konplitu hitza. Joan zitzaion amari etxera, andretza talaba eskatzera. Amak, txit firme, hartu eta gero mila informe, gelditu ziren biak konforme. Bost hilabete edo sei hauetan, ez dira beti ez egon lotan. Eman dute zenbait jirabira, eta gozatzen bizi izan dira. Ditsak ausarki. Hobeto ez hilitezke aurki, espero dute aurtxo bat aurki. Damagazteak ez egon lotan, begira zaitezte ispilu honetan. Gustatuta bertute ederra, andretzat hartu bere maizterra du nagusiak. Horrela, irabaztera graziak, saia zaitezte beste guziak.